Beste urte batez, emakumeen eta gizonen arteko berdintasun eraginkorraren alde gure konpromisua eta borroka berrestera gatoz. Benetako berdintasuna, zaintza erantzukidea lortu eta indarkeria matxistak desagerrarazteko. Emakumeen lan eta gizarte egoerak azken urteotan gure inguruan aurrera egin duen arren, neurri handi batean elkarrizketa sozialari eta lantokietan egiten dugu lanari esker, oraindik ere genero arrakalak daude. Eta aurrerapen horietako asko arriskuan daude. Feminismoaren eta sindikalgintzaren aurkako ideologiak zabaldu direlako. Gaur egun, inoiz baino emakume gehiago dago lan merkatuan. Baina, esan bezala, oraindik ere genero arrakalak daude enpleguan. Partzialtasuna, aldi baterako kontratuak eta prekarietatea pairatzen ditugu eta gainera okupazio eta sektore segregazioak. Soldata arrakala dagoela egiaztatzen jarraitzen dugu. Emakumeok urteko batez besteko irabazi gisa 5.000 euro inguru jasotzeari uzten diogu. Eta jarduera ekonomiko eta okupazio guztietan emakumeok gizonek baino gutxiago irabazten dugu. Soldataren osagaiak kontuan hartuta, emakumeen eta gizonen lanaren araberako aldeak ematen direla ikus dezakegu. Gaueko lanaren, txandakako lanaren eta asteburuetako lanaren osagarriei dagokienez Euskadin arrakalaia 50% da. Eta aparteko orduengatik kobratzen denaren aldea 78%tik gorakoa da. Hor datza diskriminazioa handia. Izan ere, gizonek ekonomikoki baloratutako lanpostuak dituzte, osagarriak barne. Gainera, emakumeak arduratzen dira zaintzaz. Eta horrek, aparteko orduak egiteko aukera ematen die gizonezkoei. Horregatik garrantzitsua da, emakumeek betetzen ditugun lanpostuei merezi duten balioa ematea. Eta zaintza erantzukideak erdi estea. Horren guztiaren aurrean, gure lehentasunak ezarri ditugu sindikalista feminista gisa, berdintasunaren alde borrokatzeko eta lantokietan indarkeriak desagerrarazteko, negoziazio kolektiboaren bidez. Halaber, genero ikuspegia politika publikoetan aldarrikatzen ditugu, lanaren, hezkuntzaren eta zaintzaren esparruan. Eta administrazio publikoei ekintzak eta bermeak eskatzen dizkiegu. Emakumeen eskubideetan eta berdintasunaren arloan lortutako guztia atzera egin ez dadin. Berdintasuna oinarrizko eskubidea delako eta baita justizia sozialekoa ere. Badago.